Udala eta herriko hainbat eragile batu gara aurten ere, egitarau baten pean edo Euskaldunontzat horren seinalatua den egun hau ospatzeko asmoz, eta gaurko agerraldi honen helburua da zuzen egitarau horren berri ematea. Horretarako gaur hemen, udaleko ordezkari edo talde politikoetako ordezkari ez gain, herriko hainbat eragile ere gurekin AEKako Euskaldegiko ordezkaria, Estibiko ordezkaria eta ikastolako ordezkaria. Hasteko, lehenengo udalak egun honi begira adostu duen testua irakurtze hasiko gara. Testu hau, udaleko hemen gauden talde politiko guztiek aho batez onartutako adierazpena da, datorren hasteko ohiko plenoan edo berretsiko duguna. Ondela gero, ahoz bizi-bizi, euskara bizirik eta indartsu nahi dugu Andoainen. Badator aurten ere abenduaren 3, euskararen nazioarteko eguna. Pozik bizitzeko eta aldi berean indar berritzeko eguna da euskararen eguna. Bi gauzak batera, ospatu eta arnas berritu. Izan ere, badugu zer ospatu eta zertaz gozatu. Duela 40 urte arte galtzeko bidean zijoan hizkuntza, euskara. Hazkuntza bidean jarri dugu denon artean, euskal gizartearen gogo eta ahalegin jarraituari esker. Eta badakigu arnas berri hartu eta indartu beharrik ere. Izan ere, euskara bizi berritzeko bidean asko aurreratu dugun bideo horretan alegia, oraindik ere bide luzea geratzen baitzaigu irabazteko. Behar ditugu berritu bideo hori egiten jarraitzeko indarra, kemena eta konpromisoa. Euskara bizirik eta indartsu nahi dugu Andoainen, gure herriko kale bizitzan, eskoletako pasillo eta patioetan, lantokietan, merkataritzan, osasun zerbitzuetan, lagunartean, etxeko salan, era guztietako ikuskizunetan, bizirik eta sasoiko nahi dugu euskara. Andoain horren bihotzetan ez ezik, Espainetan ere ikusi eta entzun nahi dugu euskara. Maite dugun euskara horren alde egin dezakegun gauzarik importantena egin nahi dugu, erabili. Horretarako daukagun elikagairik potentena herritarren gogoa eta jokabidea da. Herritarrak diogunean herritar bakoitza ez ezik, herri erakundeak, familiak, elkarteak, enpresak, hezkuntza komunitateak, kirol taldeak, horiek guztiak esan nahi dugu. Horiek guztiak herritarrengan bizi baitira. Herritarren gogo eta perseverantziaren indarrean sinisten dugu. Gogo hori indartu nahi dugu, bai udal bizitzan eta baita ere udalerriko bizitzan. Ez dugu nahi ez inor ez ezer beste inoren gainetik. Ez dugu nahi hizkuntza bat edo hiztun bat beste hizkuntza baten edo beste hiztun baten gainetik. Denok eroso biziko garen Andoain da nahi duguna. Euskararen eta gaztelaniaren aukerak biak egiazki errespetatu daitezen nahi dugu. Aukera berdintasun benetakoa nahi dugu hizkuntza hautuak egiterakoan ere, eta horretarako badakigu gainditu behar dugula gaur Andoainen ere bizirik, biziegi dagoen euskara eta gaztelaniaren arteko desoreka. Gero eta indartsuago bai bistan denez, baina oraindik ere kasu askotan hau da euskara gaztelaniarekiko. Horregatik behar dugu euskara arnastu eta euskotu. Eta horregatik nahi dugu euskararen eguna baliatzea euskara indar berritzeko, Andoaindarren euskararekiko lotura sendotzeko, euskararen erabileran urratsak ematen jarraitzeko. Udalak ere badu zer hobeturik eta hobekuntza horretarako indarra hartzeko izan behigu euskararen eguna. Eta izan behirik baita ere udalak errespetu osoz Andoaindar guztiak gonbidatzeko euskararekiko duen lotura indartu eta berpiztu dezaten. Euskara ez dakitenek, bakoitzak bere neurrian erabiliz, eta ez dakitenak euskarara hurbiluz. Ahoz bizi-bizi euskara Andoain. Esan bezala, hau da talde politiko guztiak aho bat hartu dugun euskararen egunaren testu inguruan kokatu dugun adierazpena eta datorren astean berretsiko dena. Horrela, egitaraura etorriz, hemen duzuena, hortzean eta hemen ikusten duzuena da aurtengo edizionen kartela, aipamen txiki bat egin nahiko duke, azalpen txiki bat kartelari dagokionez, adierazpenean jaso dugun bezala, ez dugu nahi ez inor ez ezer beste inoren gainetik egotea, ez dugu nahi hiztun bat edo hizkuntza bat beste hizkuntza baten gainetik egotea, eta horregatik beste hizkuntzei diegun miresmen eta aitormenetik abiatuta, gure hizkuntzaren egun aprobetxatuz keinu bat egin nahi izan diegu Andoainen detektatuta ditugun beste hizkuntza guzti horiei. Horiek dira entzutzen kartelaren eskuinalde honetan jasotzen direnak, eta entzutzen goitik hasita hizkuntza horiek dira gaztelania, galiziera,
katalana, jasania, frantsesa, errumaniera, arabiera, portugesa, nepaliera, afrikans, txinera simplifikatua, suahilia, errusiera, japoniera, ukrainiera, kitxuera, mapuzuguna eta ingelesa. Hain zuzen, horiek dira den udalak eta berriro diot herriko hainbatera direk prestatu dugun egitaragoa, eta pixkaten azalduko dizuet. Azaroaren 30ean hasiko ginateke egitaragua honekin, ostegunean bertan, arratsaldeko 6etan, hemengo Aika Euskaltegiak antolatuta kantu gira zeharkatuko ditu, hemengo bat kale, Bastero kulturgunetik hasita Zumea plazaraino. Abenduaren batean, ostiralean, eguerdian, Andoain laburrean izeneko ekimena bideo lehiaketari deialdia egingo dugu, hedabideen aurrean, deialdi berriaren aurkezpena egingo dugu, bakizuenez Andoaingo udalak eta Estibi Zine eta Bideo Eskolak antolatua da lehiaketa hau. Egun berdinean arratsaldeko 5etan Buruntzaldeko lehenengo euskararen ginkanaren finala ospatuko da kasunetan Olonan, Galarretan bertan, Hernanin. Hemen Andoain, Astigarraga, Lasarte Oria, Hernani, Urnieta eta Usurbilgo 23 gazte, 23 talde aritu dira ginkana honetan, froga ezberdinen bitartez, hainbat astetan euren artean lehiatzen, eta hain zuzen egun horretan ospatuko da finala. Eta gauean, egun berdinean, Benito Lertxundiren kontzertua izango dugu, Bastero kulturgunean. Abenduaren bihar, larunbatean, eguerdiko 12etan festa ospatuko da Zumea plazan, kasu honetan Andoaingo Italarramen ikastolak antolatuta, bertan izango dira txalapartariak, abeslariak, musikariak, dantzariak, talogileak, eta argitxoren bisitare izango dugu, eta horretik, ara iristerako kale jira abiatuko da Juanita Alkain plazatik. Egun berdinean gaueko 8:30 berriz, bertso afaria ospatuko da Santa Cruz elkartean. Sebastian Lizaso eta Iker Zubeldia bertsolariekin. Kasunetan, Santa Cruz elkarteak beak antolatzen du udalaren laguntzarekin. Eta abenduaren 3ean, igandean Euskararen nazioarteko egunean bertan, eguerdiko 12etan oso ekitaldi berezia ospatuko dugu. Andoaingo ahotsak izeneko ekitaldia izango da, Bastero kulturgunean bertan. 20. mendearen hasierako hamarkadetako Andoain ura ezagutu eta bizi izan zuten Andoaingo 73 herritarri urteetan zehar egin zaizkien elkarrizketak jaso dira, eta horiek elkarrizketa haien 30 minutuko bideo emanalditxo bat proiektatuko da, eta elkarrizketatu horiei eta omenaldia eta aitormena egingo zaie batzuei zuzenean, bertan izango ditugulako, eta beste askori beren familiako kideen eskutik, gurekin gure artean aurkitzen ez direlako honezkero. Andoaingo udalak eta badiar dugu Euskara elkarteak elkarrekin garatutako proiektua dauxe. Bertan egongo dira musikan eta kantuan Joxan Goikotxea eta Josune Mari musikariak eta Olatz Prat kantaria, eta bukaeran kintxo dastaketa bat ere izango dugu. Egun horretan, gaueko 8etan antzerkia izango dugu Basteron, ez dugu kiru obrarekin, Patxo Telleria eta Mikel Martinez aktorekin, eta 3 musikariren eskutik, obra ezaguna da, azken hilabeteetan hainbat agertoki zapaldu dutena, eta abenduaren 3ean Euskararen nazioarteko egunean bertan gurekin izango ditugu. Eta bukatzeko, abenduak 1, 4 eta 5ean, bai esan nahiko genuke, Andoaingo ikastetxe guztietan, bai Italarramen ikastolan, Lasai Berrosten, Leitzararen eta Ondarretan, Euskararen egunari loturiko beste hainbat ekimen ere antolatzekoa dituztela bertan ikastetxeen bertan. Ikusten duzuenez, ekimen asko, hainbat egunetan zehar, eta guztiak animatuko nahiko nintuzken noski, guzti horietan parte hartzera.